sei berriak etortzen datoz, eta esan dagoa, etxeko ondo izan bezala, hori izan dugu, etxe kutsa rokeroa, kainerotxoa, eta gero lasten ikusiko dugu bentsa bertan, hemen plato improvisatu honetan daukagun, bigarren alde honetan ikusiko dugun etxe, ez da? Baina, lehenengo, ez nuke aipatu gabe utzi nahi, Liet Internacional jaialdia. Ez da ezagun egingo zaizuela, komunikabideetan ikusiko zenuten orain dela gutxi, baina zuek Sirokarekin Maria bertatik etorri zarete orain gutxi, azaroan, bertan, joan den Liet Internacionalen egon zarete. Ez dakit non, baina Euskal Herrian bintzat esportik kanpo. Konta ikusi zer den Liet Internacional, zer gaitik joan zarete bertara eta zertara? Bueno, justo bian Euskararen eguna dela, justo hizkuntza minorizatuen jaialdi bat da, internazionala da, eta urtero finala leku ezberdinetan ospatzen da. Aurten tokatu da Friuli, Italian, Iparran, Udine deitzen da hiria, Austria parean dau, eta hor ospatu da finala, hori ginen orain dela 15 egun, eta oso esperientzia polita ikaragarria izan da hor Euskal Herria pizkat gu izan garelako Euskal Herriatek hori da, ordezkariak izan garelako. Beraz, hor Italian eta internazional, nazioarteko mailako jaialdi horretan ez, hizkuntzan minorizatu duena, hortxe izan zaitezuek enbasadore. Hori da. Nola baita esatea den? Hori da. Eta zelako harrera, etxek lehen komentatu du, Segovian imaginatu, ez? Euskeraz eta Segovia. Es muy bonito, pero claro, ez? Gertatzen da. Baina, etxek kontatu du, asko retransmititzen duela, eta hori garrantzitsua da, eta horrela ere asko jasotzen da. Zuek ere hori ikerri duzue? Italian egon eta mundu guztiko taldeak. Baina, da lehenko aldia Euskal Herria finalera heltzen dela. Lehenko aldia da, eta jendea jakin nahi zuen, elkarrezketak pilo bat egin genituen, gero telebistak interesatu egon ziren, baina pentsa ere, 12 finalista ginela eta batzuk urmutiakoak, beste batzuk frisiarrak, leku ezberdinetakoak oso ez ezagunakia guztiak. Oso aberazgarria. Baina oso aberazgarria, bai, alde hortatik. Eta konturatu gara ere, Euskal Herria ezagutzen dutela pilo bat behintzatu ginen, edo Friuli ezagutzen dutela pilo bat Euskal Herria, gure hizkuntza zer gertatzen den, egunerokotasuna ezagutzen dute, baina goitik behera, eta hori harritu gaitu pilo bat. Gara heldu, eta batean zuk ez duzu ezera esan du behar, badakite zer gertatzen den hemen egunero, eta guretzat sorpresa ikaragarria izan da. Askotan gertatzen zaigulako, ez da? Askotan gertatzen zaigulako, atzerrirakoa zenean, gure herriaren inguruko mila arrazoi, mila azalpen eman behar izaten ditugula, ez da? Eta ara iritzi, ara jaialdira, eta badute gure berri bintzat, bitxoko honetako. Liet Internacional aipatu duzue, Maria eta Eriz, eta orain, utxara bueltatuko gara, bai?